Egunon, txoriene, eguerdion, hobeto esan da, ez da, Segor? Bai, eguerdion. Zertatik aurrera da eguerdia? 12tatik aurrera eguerdion? Bai, ez? Nik uste 12tatik aurrera dala. Baina, bueno, batzuk 12 esnatzen dien, ez? Horreindako ondiokan, egunon. Eta arratsaldeon, bazkalduta gero izan behar da, irure bada ordu bat... Zelako debate ona programa hasteko ez da egit, mutil. Lauretatik aurrera? Eguerdion. Aupa, lagunok, aupa. Kaixo lagunok. Hau, programa batzaldian errepikatzen badabe, kaixo. Bali. Bueno, gaur, astelehen gozoa da. Eta egitzu astelehen gozoetan ekatzatzu dago, errez da dultziak postre bezala, merixenda bezala, gozaltzeko, eta nik klasiko handi bat ekarri dut, sagarrerreak, baina, ikutu desberdinekin. Azkenian, mentxau gau kardamomoa, bau gau jengibrea, espeziatu ingo ditugu. Kuiak usten duten. Kuia bebai daukau, ogia, beraz, ukiko ditu, lagungarri desberdinak. Oso, ondo? Zeus ekarri dozu bat. Nirea bai dala klasiko handi bat, brule krema ingo du, krem brule. Frantziatik etorritzea, eta, berez dauka misterio handirik, budin antzeko bat izango zen, batzuk esaten dute, kataluniar kremarekin badukara zekusik, baina, hortik aratago, postre gozo bat, eta erreza egiten. Niriak pauso asko ditu, baina erreza da, eta pauso horrek honedie. Gurina eta sukria sartagin baten urtuko ditugu, sagarrei bihotzak kendu, nahasketa hau gainetik bota eta 50 minutuan 180 gradutara erreko ditugu. Gero, azukre gehiago berotu karamelu bihurtu arte, zutik kendu, esne gaina eta gurina kontu ondixakin gehitzu, nahasi eta berriz berotuko kalabaza krema, kanela eta gatz apurat gehitzeko. Eta azkenengo sartagin baten gurina urtuko berriz be, ogisa bertan amurtu azukriakin, nahazten joango gara gorritzen dien arte, kardamomoazeak zuritxu, pinportak motraiu baten zabaldu, eta sartaginera botako jengibriakin batera apurtxo bat gehiago kosinatzeko. Da, azkenik izango da sagarrak kalabaza karamelukin betetzea, esne gain arratokokin zerbitzatzea, eta gainetik ogi mamitsak zerbitzatzea. Beraz, sagarrerriak betikuak, hau da, erreta doia zenak, baina gero beteko ditugu kalabaza karamelu batekin, eta gainetik joango da holan, apurtxo bat apaintzeko, horako ogi mami batzuk, sekale hogiaxeakin egingo ditugunak, eta holan apurtxo bat bereziak eta espeziatuak. Beraz, labia martxan, eta azteko sagarrak holan zuzenien be erreleike, baina gainetik botako zau apurtxo bat gurina eta azukria urtuta. Oso ondo. Etxe askotan hori, azukrea klasiko normala da, azukrea gainetik bota holan. Nik botatzen dio beti horren ardo txuria, zagardoa, patxar pixka bat, bota altzaio, horrekin busti, likido bat ondo etortzen da izatea, eta gero azukria bota, nik horrek usitu batzuk, esate zutenak, zuloa ondo bihotzak endo ondoren, zuloa ondo bete arte azukrea bota goraino, gero hori karamelatu iten da, azpian geratzen da, eta, hor fruitu lehorra bota aldizkiogu, maspaxak bota aldizkiogu, nahi duguna. Kontu da, sagarrak erabiliko ditugula, eta sagaztiak Euskal Herrian ze garrantzia izan duten, non lehen idatzia sagaztien inguruan ja 1024koa bada, eta hor, horrein bat eta hainbat idatzi badaude garai horietakoak, kontua da, 11. mendean, garrantzi handia zuketela, foruetan da agertzen ziren, eta arau pila bat zeuden, eta, hor, debekatuta zegoen animaliak sagaztian sartzea, sagarra lapurtzen harrapatzen bazik zuten, aizun garrantzitsuak eta baita hiltzeraino ere kondenatzen zuten bat, etxe baserri bakoitzak bere sagaztia izaten zuen, eta lehen sagardoa etxe bakoitzak beria egiten zuen. Normalean horre dolareak txikiak izaten zituzten, eta etxerako egiten zen sagardoa, gero egia da, hiriak eta hasi zienen handitzen eta horre hirietan jendea bizitzera junzanean, sagardoak hor bun bat izan zuen, eta horre izan zen, hasi zienean, sagardo gehiago egiten, saltzeko eta hori, eta zer esanik ez, baleontziak hasi zirenean juten ternuara eta sagardoa eramaten zutela, eta hor eramaten zituzten, zenbat litro sartzen zituzten baleontzi bakoitzak. Sartuko ziren pare bat. 1000. Bai. Pare bat 1000. 50.000 litro eramaten zituzten bidai bakoitzean, marinel bakoitzeko eguneko 3 litro sagardo ateratzen zen.
erateko. Azkenean, bueno, ez du pentsatu behar hor parrandan ibiltzen ziren, baizik eta hori zala, ur osasungarria kakotxartean edateko aukera bakarra eta hartzitutako sagardo horrek gaina vitaminak eta mantentzen zituela eta, bueno, eskorbutuan kontra eta lagungarria zala, ez? Geixau bizi dauteko azkenean esan. Eta pentsatzu, egun guztian zer lanean daudela eta sagardoa, bueno, ze sagardo izango zan. Ura ere gehituko ziotelan, luzatuko zutela sagardo hori ur pixkatekin, alegia, ez? Anekdota txiki bat. Bota. Hementxe sagarrak, honekin kendu dutzet bihotza, ez? Gai honekin. Nik egia da, etxean ez daukatela, eta betin dutela, erritik moztu labanakin da. Bihotza bakarri zure zenarrarik kendu diozu, eta ez zenuen horrelako ezer erabili. Ze polita, zigor, ze poetiko etorri zaren azte burutik, Erromantiko. Bueno, manik hau da, nik bihotzari sagarrek entzeko badoka bat, Bueno, hau da, nik esabatzat, hau da sagarrak entzekoa, bihotzak entzekoa, zer pentsatzen, igual gerez izena da, ez tagit. Eta zer da, hau da, arrainai holan arantzak eta eskatak kentzeko da nik esatzen, baina, ze sabiz esaten? Eta ez bai, hola, da nik, ze sabiz esaten? Ez da broma dala. Baina nik hasieran esan dut, sinistu bikotzat, baina... Eta kontua da 3 urte amazkilanekin, da oraindik sinistu iten dizkia lorako gauzak. Inu xentien hasta, bueno, ikusten dut. olako gaiu batekin bihotzak entzotzau, beti goitik hasita, eta ontxena asketa hau, gurina eta azukriana, sagarrai, gainetik bota, bai? Eta honek labara joango die, hori 50 minutuan, 180 gradura. Eta ontxerak utziko zut, zelan geratzen dien, zekar gaulen erabilien jot. Horregatxik anekdotea daukau, eta hola geratuko ziren ontxerak utziko zut. Oso ondo, sagar herriak esan, jendeari gozaltzeko eta kostatzen mazaigu sagarra. Fruta moduan bakarrik jateko freskoan, bada aukera bat, fruta jateko, azukrea estirezu ez, eta mota behar nahi izan eskero bakarrik erreak eta erabat aldatzen da testura, eta jogur batekin lagunduta fruta jango duzue, osasutxun jango duzue, eta, bueno, ez da horren beste kostatzen, orduan bada truko zar bat horretako. Bitxu zen, eta gainera, hementxe geratzen dan, bari ez, honek botatzen den sukua, gurinakin eta holan, nazitxa. Bai, hori gero gainetik bota eta erabili. Gero aprobetxau da hori gainetik botako zau. Ikusten gainera sagarauia apurtzeko sorixan dauela, geltzen delako oso bigun. Beraz, honek gordeko itxugu, da hasiko gara, beste prestakuntza batzuken. Oso ondo, hemen bakizu sagarrak ez pitzatzeko, ze sagarrak azkenean azala daukanez eta hor beroa daukanez, batzutan lehertu egiten dira eta batzut osorik geratzen dira, bestatzut dana puskatzen dira. Hor badago, egin genuen hemen truko hori, hartu eta laban batekin, txapela bezala markatu egiten diogu bere zabalera guztian, azala, eta horrekin hortik zabalduko zan bakarrik eta ez dira apurtzen, baina bueno, apurtzearen agian labean denbora gehiago uzten badugu ero eta konturatu gabe eta orduan jango genuke olako sagar konpota zoragarri bat. Ezer gehiago gertatuko. Geratuko ziela xamurrauak eta itxura aldetik eta agian ezain politak, baina bai jateko errak eta goxuak. Bueno, hementxe improvisazio bat. Bai, bota. Ze karamelua ingo, kasunetan izango da, kuia, kalabazan, karamelua. Azukre txurixekin egin binamen, baina naukan azukre txuri, hainbeste, 60 gramo bakarrik dauzkan. Orduan nahazin txutu holan azukre batzuk. Ezberdinak? Ezberdinak. Oso, ondo. Koko azukrea, panela, txuria eta azukre hautza. Eta emaitza? Karamelu berlau. Karamelu. Vale, bueno, a ver, zertatzen da. Bueno, ikusiko emaitza, hau egiten dan bitartian, ingo bolako pure bat kalabazakin, azkenean kalabazan karamelua edo itxeko, beharko dugu karamelua, gero botako zau gurina laukitxotan, eta esne gaina, kanela apurtxoa bai zapore hori aukitzeko, eta kalabaza, baina kalabaza pure testuran azkenean, bueno, karamelatzeko. Bueno, aldi ongo gara. A ber, zeratatzen den hemen. Bai. Bueno, sagar kontuekin jarraituta. Kontua da, hor, 17. mendean eta, gero, artoa eta etorri zen Ameriketatik, orduan, hemengo sagaztiak eta juntzan tokia egiten, artoa landatzen hasi ziren, gero Arabatik eta Nafarroatik etortzen ziren ardoak eta ospe gehiago hasi ziren hartzen, eta jendea gehiago hasi zen, ardoa eraten
zuten sagardoa beharrean, eta horrekin etorri zen, jetxiera bat, ez? Sagardoa, sagaztiak eukitean, sagarrak egin batera biltzen zen, etxe gutxi batzuk sagardo egiten zuten etxerako, eta bestela fruta moduan jateko. Gero egia da, etorri zala hor 18. mendean, Real Sociedad Vasconga de Amigos del Paisek egin zuen olako, lana egin zuen berreskuratzeko hemengo sagaztiak, klasifikatu izituen sagar espezie ezberdinak, eta hor lan egon zen, eta, oin ja azkenen urtetan, sagardotegiak modan jarri ziren, eta gaur egun, behitu, ze buna dagoen sagardotegien inguruan. Sagardoan inguruan, pila bat. Eta, sorionez, besan dezagun, berreskuratzen duela bere tokia, eta sagaztiak ikusten ditugula. Ez nahi besteak gian, baina badaude. Eta nik uste dut datorrena da, asko falta dela sagardoa munduan lan itxia, zeba daukau, gourmetizazio prozesu hau jasan dugu, honekin garagarduak, garagardu artisauak, 6 euro lako garagardu berezi bat, ardaboak bai hori daukau, baina normalian sagardua beti izaten da, 5 euro botilla, kuadriekin eta laguntzeko, baina hortan bai ontsa zidielania eta badauz sagardu artisau berezizak eta. Eta jatetxetan eta ari dira lan hori egiten, baita sagardo ezberdinak sartzen dira. Lana geratzen dela, baina... baina, hemen beti ikusi izan dugu, sagardoa nun eran izan da. Txotxeko edalontzi horietan, ez? Nik hemendik esate izuet, ez dagoela zerrekusirik edalontzi horretan eran, kopa batean sagardu eratea. Zapore aldetik, usaimen aldetik eta hobea da, gehiago ematen digu kopa batek. Egia da, txotxerako, edalontzi horrek bere funtzioa betetzen duela, eta txotxerako edalontzi hori behar duela. Baina etxean eraten badugu sagardoa, etxean eroten badugu, eta ez dala zetana, hau ez da Asturiaseko sagardua, gureak ez du behar txinparta hori ateratzea, gure sagardua ezberdina da. Orduan, hemen, kopan atera behar dugu, eta ez da zetan horrela apurtu behar. Orduan, jatetxeak eta ari dira lan hori egiten, eskaintzen baita ere, beraien menuekin eta jaki ezberdinekin sagardoak, eta sagardo ezberdinak, horre ere, hemen aipatu genduen, lehengunean, lortu nion gure jefeak nahi zuen egin olako etxean kata bat, sagardo kata bat, eta itzen genduen nola marihuanarekin egiten duten sagardo berezia, Iruñan dauden dia, lortu diot, eta olako gauza bitxiak egiten ari dira, ni ala ere, betiko sagardo klasikoaren salea naiz, gauza berriak ondo probatu izan ditut, pila bat, Durangaldean ere ari dira olako gauza berriak egiten. Ondo, noizean behinako zer esako du, baina, aukeran betiko sagardua, bai Bizkaikoa, bai Gipuzkoakoa, hemen Euskal Herrian egiten den sagardua betikoa, ederrazkoa, baina ni naiz gaia sagardua, hori, sagardotegian edateko. Oso modan bebai jarri izan, nik uste tabernetan eta ikusi izan duzuela olako, sagardo batzuk, frantzesak eta dinak botilla txikitxetan eta etorten ziren. Baina gaseosa, ez da? Bai, azukre pila batekin, da nik behin, okurriru jaten ze, ointxe ja ez dira inbeste ikusten, baina gontzan denboraldi bat, nik uste marketing kontuak eta ziela, taberna danetan egoten zin gaina, garagarduan onduan hor, olako mostradore txikitxo bat. Ez duzu daztatu? Ez du daztatu. Ez dutzu gomendatzen. Esan diate, lehen sartzez, nik daztatu izan du, lehen sagardo beste kimikoa, deitzen genion gu, saltzen dutena tabernetan, bestea zan holan aparra zeukala eta hori. Eta hori daztatu izan dut, eta iruditzen zitzaidan oso txarra. Eta hau esan ziaten, horren antzekoa da, horren zen, bale. Claro, oitxuta basauz, gure sagardora, ez da ona, baina alderantziz, nik barketu, komentau izan dut hemen, Finlandian egin nauen Erasmusa, eta Finlandian bebai erate dituzte olako sagardo gozoak. Gaina fruta desberdinenak, fruitu gorriekin, da olako gauza netako arraruak. Orduan, karo, eurako itxuta dauz, sagardo mota horreitara. Gero etorriko dira, Euskal Herria datoz, da esaten da, baina hau ze sagardo, basek garratza, da desberdina da, orduan, oitxura kontuak. Bai. Eta hola xe. Oso ondo. Txaukau karamelua. Bai. Igual eura purtsu bat gehiago botatzotzat. Nastu noma duzu, hau pixonaka. Bai, berez hartu beharko luke. Beze, behin okurri jo gaten, oindala pare bat urte. Koiarakin hau mugitzea. Zigorra botu zen bronka bat. Niri gozogile batek erakutsi zian karamelua ez da inoiz nastu. Orduan, karo, hor txenabil. Ez da inoiz.
nahazu behar. Eta egia, a ber, zu izan zinen Katalunian, ez, duela aste batzuk gero, eta... Ba, egizu, ez toztiela emon, hori, krema katalana, lehen aipatxu dozuna? Ez tozu daztatuan? Han ez, gara, daztatuan nire bizitzan bai. Baina han ez hostien eman, hemos hostien, beste gauzatzuk, xuxuak, beste gauza katalan batzuk, postriak eta bai, baina justo krema ez. Bueno, hor, Roka Jordi egon zinen, Joanekin egon zinen, ez? Joanekin egon zinen, bai. Bueno, bera naia Jordi da jatetxeko gozogilea, eta mundu mailan hainbat eta hainbat sari irazitakoa, eta, bueno, katxondo bada, tipua... Gaina, gero, daukat hemen zertazi da, berataz hitz egiteko gauza bat. Eta egiten ditu Instagramen, eta egiten ditu sare sozialetan, bideoak eta hori. Eta nik ikusi izan dut, karameluak egiten, eta gaina, holan, egiten du, sartaia moitu, eta esaten, nire irakusti zian gozogilea bezala. Zeratik aipatu dut Jordi Roka. Hemen daukagu, Saltza Nostra komiki liburua non Zigorri Turrieta agertzen den. Bueno, hau da, duela lehenko astean, argitaratu zuten, erderazko berzio ekarri dut, eskura eneukan beste, euskeraz behatara dute, eta hau da, Zarate jatetxeak, Sergio Ortiz de Zaratek atara duen komiki, bueno, errezeta liburua, baina komikia da. Eta, bueno, hemen, agertzen da, hau, haber zautzen du. Bat ezautuko duzu bestea ez, Patri. Ia ba, zuri ezautu otzut. Hau ezautzen duzu. Charlie. Arguiñano. Carlos Arguiñano. Hau ez duzu ezautzen. Lehen ezauztazulako, baina berezen nagoen ezaut. Javi Clemente menduaz autokaravana batean. Eta zitza sukaldaritza liburu baten Clementek. Ez que liburua irakurtzeko da. Enoa ezerra aurreratzen, benetan oso neko makarra da, pixator, sukaldaritza eta holan. Eta hemen, autokaravana batean gaudenez, sukaldea daukanez honek, esaten dionek, zati ez duzu txangurro bat prestatzen da. Ordo atzera eta txangurro bat prestatzen du. Eta, bueno, hemen, ni oso gazte nago, agertzen naiz. Gazte mantentzen zara? Gazte, hemen mendian korrika gaina, hor, eizutenean hau, gaina esaten zer. Zigor, zu mendian korrika zeiten duzu, gauez. Frontalarekin ez da, bai. Frontal gabi zaitu ez da, eta, bueno, ilargi betea dagoenean, egia esan, noizean, inoiz, kendu izan dut, eta ilargi betea dagoenean, horre, zelaian horre, Urkiolagirre eta inguru horretan, ikusteta bikain, ez da behar ezerrez. Eta, bueno, eta gero, errezeta dauzkabe, bai? Hemen errezeta dauzka, marrazkiekin, ondo azalduta, eta, bueno, merkatuan dagoela, izango dira, nola da, volumen ezberdinak, edizio ezberdinak, hau da, lehenengoa, bigarren edizioan izango da Hideki, Japone sukaldari oso famatu, baina, bueno, gaina burutik bada. Dana neko personajea dira hemen daudenak nik enduta, Eta gero Jordi Roka izango da hirugarren. Eta, bueno, kolekzio berezia orduan izango. Eta gero, bueno, hori, izango da pixat komikia gehien bat, eta gero daukatena da, bueno, errezetak, gainera, jatetxeko errezetak, egiteko aukera, baina modu holan, ez esan daulan tekniko, hau, ez dakit, ez. Bota iozu eskatzen dizuna, zagarra, ogia jun botatzen beharra ala, eta horrela idatzi. Orduan, etxerako moduko komiki bat, euskeraz eta erderaz izango dut. Bueno, hemen indoguna da, ogi mamixak azkenean sekale ogia mamurtu egin jau, azukreakin eta gurinakin, azukre eta gurina desente erabili dugu errezeta honetan, eta hau, apurtxo bat hemen utziko, txigortzen. Bitxartean, daukau, lehen jogun karamelua, eta honei gehitxuko zau, alde batetik. Gurina? Gurina. Bai. Hemen txe, ondo naziko, gero esne gaina, eta gero azkenik gehitxuko zau bai. Kuia... Hori da. Eta gero, kanela, nundoa? Hemen txebe bai. Vale, oso. Hori, kanela zaporia, nahi badotza zuen eman. Bestela, vainilla, edo... Bai, ez, bueno, bakarrik kuiana nahi badu gehien bat, ez? Kuia utzi eta listo. Hori da. Bakizu noiztik daukagun sekale, join sekale hogi erabili duzu, no? Sekalea noiztik bizakiak eolan erabiltzen duela ere ustean? Zagarrandua baina olena, o bere? Bueno, ez dakit, Josus, hori ere ezako galdea. 7.000 urtetara juten gale, venga, horre neolitiko garaian, bueno, baina ezagutzen zen, eta, bueno, bakizu gluten gutxia daukala espeltak, ero gariak baino, hogi trinkoak egiten dira, ezeak, hemen erabili genduen hori Pumper Kinchler hori alemanak eta,
zu jote mazarete holan Alemania alderatan badaude olako ilunak direnak eta oso trinkoak, ezeak desente, Eta gaina, azidotasun puntua daukienak. Bai, hartzidura dauzea behar dituzte, hau, Txaporez eta gustatzen gaten. Bai, eta elikatu dituzte herrialde pila bat, eta batez ere zer daukate ona. Olako klima hotzetan eta oso indartsua direla, eta erraza, ondo hasten dan zereal bat da, eta horregatik, Europa iparraldean eta asko ohitura handia daukate, ez? Hemen gutxiago erabiltzen da, oin sartu inda, nik gaztetan eneukan, ez da, akordurik ero inun, etxera bintzat ez zuten ekartzen, eta inun enuen dastatzen, eta gaur egun, nik uste dut olako okindegi askok, bertan ogia egiten dutenak eta, ogi ezberdinak izaten dituzte pila bat, eta tartean bat sekaleena izaten da, ez? Eta izaten da pixatu lan, ikusten da, pixuan ere hemen, zeba pixatu zuen, 2 kilo eta piko ekarri zen duena? Pixutxua esan, gainera trinkua esan. Horren, normalien gozaltzeko ez dakit nik 2 tosta hartzeitu behintzat. Olakoekin, terdikin, ondo zabiz, Baina, nik guretxean jaten dugu, oso interesgarria dan, bete egiten du, zuntz pila badauka, irauten du pila bat, holan, bada sekaleana, irauten du 2 egun ondo irauten ditu xamurre jateko, gaina bestela txigortu egiten duzue, eta, etxerako interesgarria dan ogi bat, gure osasunean, sartzeko, egunerokatasunean, eta nik enekin da, sekalearekin ere whisky mota bat egiten dela. Rie motako whiskia ere egiten da, eta enekin hau nahiko bitxia da, ez dakit esan. Aspaldidanik Galizian erabiltzen omen zan, medikuntzan eta emakumeek erabiltzen zuten, eta lehen, sekale hogi gaizki zeudenek ero hartzituek, onjo badauka, onjo horretatik Albert Hofmann, zientzilari suitzarrak, LSD-a asmatu zuen. Oso erabilgarria, bai. Eta hau izan zen, horre 60. hamarkada kontrakultura mugimendukoa gartzen dut, baita, erabiliz, baina nik, enekiena guk beti entzuten LSD eta droga moduan. Ez, garai batean, sendabelar moduan ere erabiltzen zen pila bat, eta Galizian ohitura handia omen dago erabiltzeko onjo mota hau. Bai. Bitu. Hori izatea. Beti ikasten die beti. Gauza berrixak. Hemen txauk hau, kalabazan karameloa probautena, eta dau. Goxo, ez? Goxo, gainera kanela holan ikutuakin, probatzeko baukatzu. Eta ontsa ingo duguna da, espeziatu gure ogi mamiak, hemen txauskau txigortuta, azukre eta gurinakin, hola be, onak egongo ziela, baina, ikutu berezitxo bat emateko, hartuko ditugu kardamomoak, hemen barruko asixak motrailu baten jarri, eta putxo bat txikituko ditugu, eta gero, jengibra putxo batekin, oso ondo. Listo egongo ziren. Orduan izango zen, zagarra, saltza gero gainetik, hau, bai. Botako beniola gaurkoa, baina, izan da pixar hau. Gero pixak nagazio, hola. Eta gero? Gero, honeko lan gainetik. Ogi mamiak, bale. Eta gero, esne gaina ekarri dut, arrotzeko aukera bezala. Oso ondo. Bitu, esne gaina ipatu duzuela. Bai. Ze errezetetan erabiltzen da esne gaina eta polemika sortzen du? Polemika? Bai, badaude batzuk, esne gaina erabiltzen dela, sartu... Karbonara. Karbonara, tak, tik, tak, bat. Gehiago? Bai, badaude. Ze, marrubilak esne gainakin? Horrek polemika ez da. Hori ez du, hori inungo polemika sortzen. Ez dakit, ez jato korritzen. Tiramisua batzuk ere, berez tiramisua bakizu dela arrautzak, mascarponea, bai, hainbat errezeta daude, esne gaina botatzen diotenak. Gero, yogur greziarrak kakotxen artean, saltzen dituztenak faltsua direnak, horrei ere, krematasun puntua emoteko. Esne gainarekin egiten da. Gero nik, entzube bai polemikoa dela edo jendea esakola gustatzen, kurriak eta eiteko normalien jogurra edo koko esnea edo erabiltzen da batzuk esne gaina botatzen zia eta... Tika masalari botatzen diote esne gaina. Eta hor, bertako esaten da puriste gero esaten dute, hori ere pekatua dela. Eta gero beste bat, niretzako hau zoragarria dela, baina hor ere badaude, errege opilean direnak betiko errege opilak ez du inoiz ezer eraman. Eta duela markada batzuk, kremaz eta esne gainez beteta juten dira, ez? Eta ni naiz, ni esne gaina pila gustatzen, pila bat. Eta horrela hartu eta errege opil bat esne, utzik osoa dago.
nahiago dut esne gainarekin kremarekin baino. Banaiz zalegoa, bai, nik krema gustatzen da, baina Ni krema asko gustatzen gate. Ni esne gain zaldean naiz. Hortan, postre horretan bitzat, esne gain zaldean naiz. Bai. Ba, bueno, aukerak dauz, eta... Bai, baina, bueno, hor, aipatu ditugu batzuk, ez da izuei besten bat otutzen zaizuen ero, batzuk esaten dute, gaur kitxea ero sartzen dute, ze berez kitxak eramaten du, esne gaina eramaten du, baina badaude bestatzuk harina goiteko, erabili beharrean, esne gaina erabiltzen dutela arrautza eta esnea. Orduan, hau niretzako ez da ine horren, baina besteak, tiramisuari botatzea, ero batez ere, karbonara, zema karbonara janete ditugu, esne gaina, irugierra eta barren gorriekin. Baina gero... Zenbat? Bueno, ostaleritza eskolan hasita, nik egin izan dudala, horrela erakutsi zigutela. Eta goxua dauela. Neska italiar batekin berbaitzen, esagostan, guk ez dauko esne gainakin ez ebe kontran, ze eurak badauki plater bat adibidez, dala, pasta, betea, esne gainakin, eta urdaizpiko egosiakin. Zuk berez pentsako zen bueno, gauzia da horrei karbonada ditzia. Horrei karbonada ezin gako ditzu. Esne gain eta urdaizpiko saltzakin. Oso ondo. Baina karbonara horrei ez deitzu. Bai. Zai, itxen baitxugu, patata batzuk txipiroiekin, eta marmitakoa da ez. Die patata txipiroiekin. Eta bauzeinan oso horra, eta ja ez da ingozoa. Karbonara hori, esne gainakin indutena, juten bazara jatitxe batena menuana, 3 joan zara, eta ordu bat erdietan egin dute, eta lehortzen izan dutean. Hor dauken geruza hori. Hori da, baitu, hemen hitz egin genduen. Hor, Txinako arresi famatuan, hor arroz glutaminatu hau, ero glutaminosa erabili izan dute harriak itxasteko. Orduan karbonara berezi hori ez zegoelako. Bestela ere, beste 3.000 urtetarako arrezia horri izango genuke, eta harri bat ez da muituko hori erabilezkero argamasa moduan. Zigor, honek intentzioa da, sagarrak, honekin betetzia, jarriko itxu gainetik. Ni egia esan, bakusara hona izen, zoragarrik hartu behar dan, ogi mami horiek, honekin bustita, katillo batean. Sopa moduan? Bai, ez, hori, sagarra, katilloan gero inguruan saltza hau, eta ogiak ere hor bustitzen juteko. Batzuk, hasieran kurruskari arraptatuko ditugu, baina gero ja bustitzen hor ogi sopa batzuk, ero olako... Hor, ja, burua zizait hor dantzan, no? Denbora zelan goia, ze, ez dakit... Bai, Saratako menikakun, esne gainakin eitxia edo kamaratik kanpo arrotzia. Momentu batean arrotuko du eta oinetoreko da esne gaina arrotuta daukagula. Vale, listo. Bueno, sekulako ondo usaintzen dago hemen espezia danak etorrikako gora. Eta, ja, zerbitzatzeko prest. Ikusten, sagartxo bat jarriko dugula hemen, zentruan. Saltza nostra. Desente, ez? Saltza nostra liburua. Bueno, saltza mutako dugu, ez? Gaurkoan gure saltza. Sagarren saltza berezi hau. Kalabazakin, gogoratzen zuen kuyatxoa kuia jarri hotzagula. Lehen programan hasieran, gomendio moduan eman dizuez, osasuntxu sagarra nola jan, gordinik ez jateko, erreta. Hau ez dago berzio horretan guzta. Hau dago pixkat, aztalen gozoen berzioan, hau da. Azukrez eta gurinez igota, baina... Igota ez, behar da moduen. Hau ez da egunero jateko. Hau da, nosbeinkako errezeta. Eta bentsi. Apurtxo bat jarriko zau. Erregeo pilari bizala. Azukrea gota jozu ez gaina? Ez dauka, ez? Azukrea gota zau. Da nahi. Eta gero honek jarriko itxugu. Kurruskara itxeko, gure sekale ogi mamiak. Gainetik apurtxo bat. Ziazu hau berriz garbitzen. Bai. Laban matero atara berko da, ero zaharra apurtzeko, ero goiarakin ingo. Goiarakin? Bueno, bigun egongo di, Horruz nitzu bat espat. Eta hementxe gure sagar erreak. Eli. Ia, bai, uste zu, apurtuko dela? Bai, ez? Bai. Hombre, ikusita, hauek lehertu dira, orduan, lehertzen da momentutik. Bai, biguntxo dago. Ia, ba. Zuko eguru zu, Niko ogiakin nahikoa daukat, A ver. Sego xua. Bai, betiko klasiko bat. Eta gisa, betiko zaporea daukala.
Osa, ez da holan espeziak behezti etorten hainbeste, ez dauki hainbeste presentzia, ez da. Daugian ere, hori kurruskari puntu ematen dio, baina saborea zaharrak irabazten du, uneko egun, Hori da. eta saltza honekin, Oso goxua. Eta ontsu zaukau? brule krema. Krem brule. Saio hasieran aurreratu bezala, orain klasiko handi bat, brule krema, ero frantzesan da creme brule. Egi esan, mukia dauzkasune hobeto ateatzen da. Bueno, klasiko bat, esan dakoa, erreza egiten, eta horrela prestatuko dugula. Espezia ezberdinak esne gainarekin irakin eta utzi pausatzen 5 minutuz. Arrautza gorringoa banatu eta horri iragazi espeziatutako esne gaina. Katillotan banatu eta 80 gradutara ordu betez labean erre. Orduan, hemen trukoa da, labean ikusiko duzue, gero ateratzen duzuen labean, ematen du honek gaztatartak daudenak gutxi egin da, baina dirdirrin behar du, baina beldur gabe, pentsatu gordina dagoela. Ba hori da puntua. Atera eta gero bere beroarekin egingo da, eta hori garrantzitsua da, ze bestela lehorra geratzen bada, ez da ingoxua. Normalean beti eramaten duena, espezie ezberdinak, botatzen dizkio jendeak, vainilla bai ero bai beti. Henekor piper baltza ikusten dut. Piper baltza, Jamaikako piper baltza, ipatu genuen, itzein genuenean Jamaikako piper baltzan inguruan, gozogintzan erabiltzen da. Jamaikako piper baltza. Botaldia zue, bat erorik ingo duan bezala danak, aniz txinatarra. Gero, kardamomo hasiatzu. Kardamomoa. Ni egun naiz hor barruan dauzkadanak hartzen, Enbedi xama doztaz, ez da. Hemen botatzeko kardamomoa eta ja... Dana nahi zahenein. Baina nahi da nahi ez, vainilla, bai erabiliko eta horretako dakizu erditik moztu, hasiak atrako izkigu, eta hau irakiten jarriko dugu, eta gero garrantzitsua da, eukitzea, 5 minutu zero, zaporia hartzen. Kanela salea bat zarete, kanela jarri osue, laranja sala, limoia sala, nahi duzuen hor, guztuetan nien aizatuko. Oso ondo. Izena, creme brule izena, dator erretako krematik. Azkenean, ez dakit ikusi duzuen, baina gainean baukolako kurruskaria da geruza bat, gero koiariekin apurtzen dana, eta hori lortzen da, horako krema bat sortuz, eta gero gainean errez. Jendeak egiten dago, pala batekin, sopletiakin, badau, labian itxeko aukeria badau, baina tradizionalena izaten da edo palia edo sopletia. Eta naiz eta hola no errez eta berritzaia edo emon, ez da bape, lehengo jatorrixa dauka, 1681an, hori da lehengo aipamena, eta izan zen Luisa Amalaugarrenan Kortian. Bertan zen sukaldari bat, liburu bat atara zauen, eta bertan agertzen da lehengo aldiz. Baina nikenak izena da espeziatua zara, nik pentsatzen zala horako gozogile krema bat, eta gero erretzen zana. Hau, gozogile krema barik, hau, irina beharko luke, hemen batzuk esaten dute, ez? Katalunia, zein da lehenago, creme brule ero Katalunia krema. Netzako ez daukat ez ikusirik batak eta besteak. Eta batez ere, Katalunia kreman... Zer ikusirik apurtxo baten moten die. Bai, baina nahi dut esan batean esnea erabiltzen da, bestean esne gaina, bateak irina erabiltzen du, besteak ez du irinik erabiltzen, eta bai, gero, zaporea bietan ematen zaie, nahi duzun, ero vainilla, kanela, limoia, nahi duzun nahi. Igual, desberdintxasun nagusi izango zen, creme brulea bala trinkuagoa eta kataluniar krema dala apurtxo bat harinagoa, ez? Eta labian egiten da, creme brulea, labian egiten da, nik gehiago irudikatzen dut budin bat izango da zanpoduan, ez? Budin bat azkenean dauka esneki bat, arrautzak eta azukre. Budina, hau da, flan bat. Egia da, lodiagoa geratzen dela, eta badauka holako krema textura, ez, lodi bat, eta gero berdina bia daukatena erreiten direla. Gure kasuan, sopletearekin. Zein da desberdintasuna bebai? Creme brulea zinean agertzen dela. Ja, gero goratu nintzen, nik ikusi nuen pelikula hori, eta gero biurri moduan iten dago. Zenik bi pelikula dauzkatemen, Bat onagoa da eta bestia txarragoa da. Bat superrona. Bat superona, High School Musical. Ez, hori ez. 2006an agertzen da, eta bertako pertsonai bat, saskibaloiko jokalai bat agertzen da, eta creme brule bat eitzen dau. Bai. Hor kosinatzen agertzen da. Zain ikusi. Gomendatzen dute, benetan, pelikuloia. Vale. Eta gero 2001an, Amelie pelikulan bebai agertzen da, gainera hori, oso tipikoa da, hori, esena hori ez, Amelie edo protagonista agertzen da koiara batekin, eta gero, apurtu itxen dagoela, Kontuz. Ontsu infusionatzen. Beldio.
Bai, kosinatzen ez da agertzen, bakarrik jaten. Jaten, agertzen, gaina kara hori apurtzen nolan, baina gaina dauka bihurri arpegi bat, hori iten duenean, ni gero, arpegi hori jartzen duzun, Karamelo apurtzea. Nik ez dakit arpegi hori imitatzeko gaina zen, baina egia da, pelikula horretan gainera, bebai tipikoa dela, holan, behatzetan jarte ditu mugurdi batzuk, eta bueno, badauka holako gastronomiaikiko detailetxo batzuk. Bueno, zuringoak eta gorringoak banatuta. Zuringo hauekin nahi duzuena, inalduzu olako hiperproteiniko ogitarteko bat, ero merenge lizun bat. Aukera bia dituzue. Yin eta jan inalduzue, zuek ikusiko duzue. Nik ingo duana da, ez da arrotu behar, ez da zuritu behar bizkotxo bat izango gazan moduan. Ingo dituguna da, arrautza gorringo hauek, azukrearekin apurtuko ditugu, eta hau izango da azkenean, gero gorputza emango diona, kosinatzen danean, labean, gure esne gaine espeziatu honi. Oso ondo. Eta nik kontako zut pelikuletatik joango gara liburutara. Vale. Baina ez edozein liburu. Lehen aipatu dugu Jordi Roka, lehen zure liburu bilduma horretan protagonista izango da Roka anaientatik, gozo gintzara dedikatzen dara. Eta gozo berri bat asmatu dau, nahiko originala, da liburuekin zerikusia daukana. Itxoin apur bat, lehenengo kontatu eta gero ingo du froga ea ateratzen den hori. Bueno, gozo hau da postre aurre bat eta dauka liburu zahar baten esentzia. Hortik, atara du olako likido bat gordetzen dagoela liburuan esentzia. Nik gogoratzen dut, ez dakit ikastola azten ditzen denean, horrek ez, usain berrix, liburu berrixen usaina da hori, ona bai, baina liburu zaharrena ez da inik hain ona dan, hortik atara du olako likidotxo bat eta intentzioa da, iazela usaitzen da. Kontua da, zu jatetxera juten zara, eta zure aurrean hau egiten dizu, uste dizu liburu zahar bat, eta egiten dizute, usaindu. Ez, hori izatzu egiten. Bai, nik ikusi dut nola egiten dut, bideo hori ikusi dut. Nik ikusi dut, ontsa berri bat, zehatara esentzia bat, eta tantakak emototzu, Bai, lehenengo egiten dizute liburua. Bai. Usaindu, oso ondo. Hau, usai hau, guk egin dugu poto hontan, jarri eskua. Tantaka botatzen dizu, eta zuk usaindu egiten duzu, eta ero miastu egiten duzu. Zure eskutik. Zure eskutik, ez da, bestean. Hombre, zerbitzarian eskutik ez da zu egingo mutil. Osea, logikamente. Bai. Imaginatzen zu. Osea, gero ya, kritikak, entzun ditu, ze jendeak esan dago, 300 euroko menua ordaindu biot, hori, tantaka batzuk nire eskutik miaskatzeko. Ja, zerbitzarianak izango bazien, imaginau, kritikak haundixabak egongo zien. Ez da, nik, Katalunian egona zenien, rokan haien, Esperit rokan egon nintzen, dala horako, eura daukian museo bat, eta bertan, zauzen, zukalde tresna pila bat, eta zen puru bat, erretzeko purua. Eta esan nahi, baina zeitzen da. Baina ez txokolatezkoa hori ez da? Ez. Esaten nahi, zeitzen dago hemen honek. Eta hango giak kontauzauzkun nola behin, zauzen, afarixa berandutu din jaken, hasi ziren sukaldien eta erretzen, eta urrengo egunerako postriak danak egon ziren, puro usainakin. Puro usainakin. Da orduan, ezin ziren danak hasi hasieratik, da orduan, usai horrekin utzi zituzten, eta deitxuzotzien postre batei, Habanatik paseo bat ematen. Eta horrezkero kartan daukia. Beraz, pentsau. Askotan nola asmatzen diren gauzak, eta tintar da aipatu izan dugu hemen olako erori zitzaila eta ez da izer? Hau. Bueno, egia da, nik lehen usaindu dut etxean indu froga, baina biekarri jut eta egia esan, hau da, esan du, hemen Amparokoak agian beste usai bat izango. Eta zein edauka usai. Amparokoak usai gehiago dugu, usain. Sukaldean aukio zulako igual. Ez, hori ez da, horre sukaldean, horreko sondo zain juta dauz, Baina, suposatzen da, olako liburu batzuk, sukaldetan egon direla. Bai. Nik usai gehiegi, badaukate, bere usai berezia, baina hortik ja, postre bat asmatzera, eta, Jordi Roka ez daite zautzen zuen, baina, sudurra ederra dauka. Bai. Sudurra dauka, eta antza usaimena oso ona omen dauka tipo horrek, nik hortik ja, postre bat asmatzera, eta badauzka batzuk, indituena hartu, bat zeukan, artile hartu, ardian, hilea hartu, hori, ez dakit, metodo batzu ez hartu, eta horren esentzia atera, eta, ardi esneekin eta holako postre batean, hainbat esneki ezberdinekin, postre bat egiten du, eta tartean dago, ardiaren
hilearekin, artillearekin egindako esentzi bat erabiltzen du. Orduan, hone dauko harrikaria. Bueno, batzuk esango dute harrika da, esango dute genialitatea. Sormena. Bai. Bueno, hau, Maria Bainuan, kontua da. Maria Bainuan nik etxean izan du baita Maria Bainu gabe. Vale. 80 gradu tara dago. Honi, botal diogu, ura botatzen badigu, beroa bota jozu. Bestela ez bota. Eta, esate izuen, ni 80 gradu tara indut etxean, inungo Maria Bainuri jarri gabe, vale. Eta emaitza... Eta zenba denbora, segura, zadozu, ordu bat? Bai, gutxi gora bera, ikusiko zuen. Enoa ordu bete, 50 eta ordu bat bitartean. Hor jun begiratzen, Orduan, hori dagoenean, etorriko gara, azukrea botako dugu, erreko dugu, eta Amelin arpegia jarriko du. Alba. Nahiago dut horrela gera ustea, pixkat gutxi egin da, inegia baino. Trinko egia baino. Hori da, orduan oin, azukrea botatzea, eta ero etxean horrelako sopletera bat ero baukazue, ero palaen bat ero horrekin erre, eta bestela, bueno, grillarekin, bitu, ez dakidana da, eta ez dut probatu eta ez dut entzuen ezer, eta ez dut galdetu inoiz. Airfryerrarekin gratinatu alda? Nik uste bai, zerre gainera atzeitu 200 gradutara heltzen da. Bai, hainbeste? Bostakit, bai, airfryer bat ero, airfryer bat izaten baduzu etxean, aukera badukazue. Ze garrantzitsua da, hizkuntza jakitzea, Ja, baina nire amak airfryerra ulertuko du. Creme brulee, airfryer. Bai, baina, wifi, Ameli. Wifi, eta Ameli nola da? Ameli. Ez? Bueno, hemen, hau, duzue, holako geruza, kurruskari, eta karamelatu bat gainean egin ondoren, hau garbitu, eta beste aurkeztuko du, hemen daukazue, gure brule krema. Oso, ondo. Naike, hola xe, apurtzia, apurtxo bat. Jo, krematxu dau, Bai, hau batzuk esan dute, gehiago oinda, nik mitu, gozo gehiak, molan, arrautzez ne baten itxura gehiago hartzea, gustatzen zen gehiago. Zer hona? Oso fina eratzen dela, bai? Bai? Ez da moten pipero ez daukan ez da. Osa, ez dutzat... Ez, espezia gehiago... Ez ditxutartzen. Bai, hor, bueno, hau... Bainilla bai. Bainilla gehien. Eta besteak... Sin más, bueno. Besteak ez etorten. Kontua da... Jan emozionatzen gara, eta ezagurtu ez ezer. Ameliren aurpegisa. Bueno, zelako bilura. Diar arte. Agur. Agur, lagunok.